Bigarren unitatea didaktikoan analisi matematikoari buruz ari gara, eta konkretuki integrazioa zer den ikasten ari gara. Ba, hori ezagututa, horrengo puntura pasatzen gea integral mugagabeen propietateak zeintzuk diren aztertzera. Ari eta hainbat ariketatan lagungarri izango diren propietateak aztertuko ditu. Bueno, bereziki hiru propietate interesatzen zaizkigu. Batetik, fx funtzioaren integralaren derivada fx funtzio bera dela, noski, ezagutzea. Definizioa, jatorrizkoaren definizioa eman genuenean, hori esate genuen. Bale, bigarren propietatea. Integral barruan, bi funtzioaren batuketa baldin badugu, bi integraletan banatu dezakegu, non lehenengo funtzioaren integrala, gehi bigarren funtzioaren integrala bezala dirazi daiteke. Eta hirugarren propietatea, zenbaki bat, zenbaki erreal bat, funtzio batei biderkatzen ari baldin bazaio, eta guzti horren integrala lortu nahi baldin badugu, bueno, funtzio horren integrala bider zenbaki hori egitearen berdina da. Nolabait esateko, funtzio bat baldin badugu eta zenbaki batek biderkatzen baldin badio. Integral barruan, nolabait esateko, zenbaki hori integralaren kanpora atera dezakegu bidertzen, eta funtzio horren integrala kontutan hartu dezakegu, oda maitza berdina izango du. Zenbakiak, bidertzen ari baldin badira, kanpoa atera ditzake. Adibidez. Adibidez txiki bat egingo dugu, usteko zer esan nahi dugun honekin. Demagun daukagula horrelako integral bat. Integrala, bi x berdi, gehi, iru, dx. Bueno, hemen bi funtzio desberdinen batuketa daukagu. Alde batetik bi x berdi kontutan hartu dezakegu, eta bestetik iru kontutan hartu dezakegu. Beraz, bigarren propietatea aplikatuz, bitan banatu dezaket. Egin dezakeguna da, bi x berdiren integrala, gehi, iruren integrala adierazi. Hale, eta gaine, hirugarren propietatea adieraziz, hemen zenbaki bat baldin badugu beste guztiari bidertzen, kanpo atera dezaket. Hau da, bizan daiteke bi bider, x berbiren integrala, gehi, iru bider, bat de xen integrala. Gainera, bereak lakoak ezagutzen ditudanez, bueno, bi bider x berbiren integrala, x ber bi gehi bat, zati, bi gehi bat izango dugu, x berrenaren integrala, x ber n gehi bat, zati n gehi bat, dan bezala, gehi, iru bider, de xen integrala dala x. Eta beti, dana bukatzerakoan, gogoratu integratuta gero, geika balioa jarri darri behar diogula, zazkenen edo zein beste zenbaki ere derivatu ezkeo, jatorrizko berdina lortuko genuke. Bueno, hau txukunduta, gehatuko litzaidake. Bi x berriru, zati iru, gehi iru x, geika, hasierako funtzio horren integrala.